Botikek sortzen duten onura neurtzeko modu desberdinak erabiltzen dira eta bakoitzak bere terminoa dauka. Antzekoak direnez, efikazia, efektibitatea eta efizientzia batzuetan nahastu egiten dira, baina oso esanahi desberdina daukate. Efikaziak botikaren onura neurtzen du egoera egokienean. Hori gertatzen da adibidez saio klinikoetan, nun hasieratik bukaerara prozesu guztia kontrolpian dagoen. Zenbateko dosia ematen zaion, nola ematen zaion, bi dosi hartu behar baditu, zenbat denbora igarotzen den lehenengo eta bigarrengo dosiaren artean. Hori ari gara ikusten adibidez, COVID-19-irako garatzen ari diren txertoekin. Haietako batzuk, 80%ko eraginkortasuna baino are handiagokoa eman dute. Horrek esan nahi du, probatu dutenen artean, 80% baino gehiago babestuta daudela COVID-19 birusaren aurrean. Efektibitateak berriz neurtzen du zenbateko eraginkortasuna edo onura eragiten duen botika horrek egoera errealean. Hau da, baina populazio zabalak hartzen duenean. Efikazia baino txikiagoa izaten da, egoera ez dalako izaten laborategian bezala adibidez, gertaliteke bi dosi hartu behar badira, bigarren hori ez hartzea komeni den garaian, edo emateko modua ez izatea egokiena. Azkenik efizientzian faktore ekonomikoa ere kontuan hartzen da. Eta orduan ikusten da zenbateko onura sortzen duen konparatuta edo alderatuta daukan gastuarekin. Gertaliteke txerto bat oso eraginkorra izatea, baina hain garestia ezingo litzatekeela mundu zabalean banatu eta horregatik haren efizientzia oso txikia izango litzateke.